Oiartzun, Aiako Harriaren magalean sortutako herri txikia da. Txikia, baina bizia. Oiartzu arranaz eta arronoz askotan entzun dugun esaldia da. Eta egia da, harro gaude, oso harro gaude. Horregatik sortu dugu gure podcasta, beste behin, baina beste modu batera Oiartzu arragala eta harro gaudela esateko. Gure istorioak, gure jendea, gure ahotsa. Oiartzu arranaz eta arronoz, Iraide Susperregi eta Mane Xelgetakin. Bueno, kaixo, beste atal batea, gaur hemen gaude, bai, ongi etorri, eta ekainekin gaude, bueno, zemozo de? Ondo, gila esan, etxian bezala. Denon etxia da, Oiartzungo pleno aretua. Bai. Bueno, oain, ez hautzen ez dizunantzat, posileza pixkat presentatu? Bai, ni ekain teletxean az, Oiartzunen bizinaz, eta, bueno, meritzi urte azkat. Joain gazte izan nazi gazten euskal filologia. Ta hoixe bigarren mailan noz, eta musika ditut. Saiatzen az, bintzat, saiatzen ga. Oain santula berriro, leheno kamararen atzean zan degozu euskal filo, pero zero pegatze izun diguzte. Ez, mundu zia kontrakoa esaten nago. Bai, ja, iguala ez ezagolako. Ota guztua zode? Bai, egia esan lehen urtean nahiko generikoa zen bezala. Ja, pero... Bino aurten, gehiago, lehen urteak beti da generikoak ez. Bino ondo, bai aurten lehen oso egia esan. Bueno, pixkanak hasiko gaia musika mundura edo zentratzen pixat. Nola sortu zen Zilibito taldia, ideia? Ja, eski berez kalenta bat izan zen, oza, Eñauta Xabi hasi zen, guazen podcast bat itea zen, zelan ideia podcast bat itea zen, askotan esplikatu. Ta simaz, oza, mitik lagunek iritentzun proposamen bat horra irian gelditzena. Ta gero, hor gelditu zen simaz, eta gero Eñautek simaz abesti bat intzun, eta saltzun bat, Zilibito nizenean igoko dut. Eta Zilibito Records jarko. Eta hortik sortu zen, eta gero bosoiko adriako izatzen ager norbaitek nahi zuen animaturo, ez? Eta hortik. Eta pila bat zazte guri, bueno, sonaski ideiak tala, idena eginela, tortzetzeko galdera, nola sorkuntza prozesua esan nola, antolatzen zaztein beste izan eta pixkat kaos, no? Bai, sortzekoan etapa ezberdinak ditu gure bai. Hasieran sortu zenean izan zen oso zerbaitola brometan sortutako proiektu bat edo, etzagana norabide asko ikan, pixkatola lagunekin tola. Eta etxian, hasieran etxian, mobilian grabatzen genituen abestia, oso kutre egia santa, gero ja erosi genuen gure superinbertsioa izatzera bakoitza €40. Ekiten bierda bat, eta hola. Bueno. Bino, hortik gero ate genituen abesti batzuk, ere bai nahiko labrometan bezala, eta maketa lehiaketatik aurrea igual seriogo hasi ginen hartzen. Bai, hor, bakizuten sari bat iratzen. Bai, uste, beste, kamaran atzen, kamaran horrean nola komentatu dugu, gaztea saritan tala, maketak eta irabazteutena, nahi iritzen oso gutxira azteutela. Bai, berez, mundu ontan zu jakin zute, pila baliote gauzek. Iru kamera lortzeko. Bai, horregatik, bai. 5.000 €, 100 saria, eta 4.000 sartu zizkigun, eta dena inbertitu genuen, dena izan zen, esketzen inoiz izan... Eski egon batetik bestea... Bai, ez minoni gehiago esaten duen zentzu batian, igual, gazte erratiako publi gehiago, lako zehoze. Bai, eske... Bai, zagit, guri justo publizia jaintziguten, maketa irabazita... Bai, inbertitu genitun, diru hori dena inbertitu genuen, eta azkenan ez gu, inoiz, hasiran behintzat dirua, tximaz, gero ja ordu gehiago eskintzen jozunean beste ez da, bino. Eta hasieran materiala eta hola ekipua lortzeko, gure efekadeta gauzatzeko duzte. Bai, hoi da. Bai, alare, berez, guk iten dugun egiteko berez, ez da, asko ber. Sortzeko, gero, beranduago galdetu nazula, sortze prozesuna desbiatu inazesako. Gero, simaz, genuen DJ bat edo produzitzen duen pertsona bat, eta gero beste letra idatzi, eta doinua, gero azkenean dena guatea, zakit. Eske, ebendak agora apuntatu hain, letrak santzula, letrak sortzeko orduan gatazkak talatuzten, segun ze tema ikutu, nola hitz egin gauzen,
Maninot gauzen inguruan Ja, nola hitz egin edo. bastante libre, oza, gure aldetikan, guain arte bastante libre izan da bai letra aldetik, eta bai hizkuntzan aldetikan, gero ja hizkuntzan aldetikan nik uste bain neukigula kontzientziazio bat bezala. Ziran oso libre bezala, oso bakoitzak nik gaztelera esaten baldi manu zerbait etzen zer gertatzen, eta gero eta gehiago hartu kontzientzia azkenean nik sortzen badut zerbait gazteleraz, gauza hoia Madrilen egongo da, fijo. Gaztelania kristonistun pila azka. Sortzen badut zerbait euskeraz igual ez do edo gutxigo do orduan. Ja, osar, kontzientziazio batea eukizutela, igual refleksio bate bai, ez? Bai, a ber, gure referentiak tola asko kanpokoak izan dira, Euskal Herritik kanpokoak orduan. Horrek eragin zun bere momentuan gaztelera gehiago sartziak edo, eta euskera ziteken nure bai, euskalduna bat, euskera zitzitegu egunean. Nik horren inguruan pixkat, Nikola nere inguruan badakat pertsonat normalian musika gazteleraz konsumitzen duna. Eta nien azuen, ez dut musika zuen asko entzuten. A ber, batema bai, hombre. Ez dut gezurra. Ez gaude epaitzeko. Ez dut gezurra esango. Ez oso daira idea. A ber, musika entzuten zenean, dakat inguruan pertsonat, normalian konsumitzeuna, edukia gazteleraz, eta ez zuen abesti matola badaki, eta nik uste dut hortan lagundu zutela, osea. Bai, aldu izan, osea, guain gaina ez dakit musika matikan edo enteatzen azten gehiago, baina kriston pila, osea, kriston musika pila da euskeraz gotak gehiago, beti talde berriak eta ezagutzeraren azta, hori esan oso guai. Nik uste beharrezkoa, ere, pixkat, euskal musika edo, hor sartzen dugun guztian tartean, zea berriak, pixkat musika eguneratzea. berria, ritmo berriak eukitzearai. Ta ni oso tradizionalistana, eta nire trikitixakin nijo zen lekuta, pero esan nahi dut. Mino altzu trikitixa modernizatu ez, esan modernizatu. Hau pasune maite zaitu. Osa, esan nahi dut. Ongi datorrela tartekare bai postxozna giro hortan euskerazko musika beste estilo batekoa. Ez dakit, Euskal Herrian beti junda, bere garaian literatura bai, atzatu juntzen, musikare bai, guain esango nuke zain beste, bino, igual 10 urte bera ondo guzu bai, musika. Berez helburua guk uain entzuten duguna, uain hoitia euskeraz. Ostin movida da, bino. Zena ez dakazu, referente bat markatzen zatxuna, hau, olain, hau zakitze, bino. Osa, zuek izango zazte urrengo generazioen erreferentiak. Bago jendeare bai, bino, bai. Bai, hoi da. Gero hemen, garaiperrita moldatzen eta hola itzein dugu. Gaur egun, soinuakin ja gauza gutxi gelditzeizkigu soinua bakarrik guriare horratik da, bideo podcasta bestiak beste, eta bideoklipak gerozta garrantzia handiagoak aten. Hemen, eske gero inberduten gantxe bat, orduan, bideoklipak zuen ustez aidia musikai garrantzia hoi kentzen edo eta ematen gehiago bideo zati horre. Eske guk eukitzu gola inbertsio oso txarrak eta hola bideoklipak eta hola azkenean, oza, berez bideoklip batek dirua balio edo bastante. Asko. Bai, asko. Zu gaina jakingo zute. Ta, ezagit, igual ez. Ez ninos artistiko. Bai, oza, ezagit, bideo batek ez bakazu lagun bat, bai, asko balio, eta kentzen duen edo ez hori galdetzeana, guk berez bakagu zintxaz, igual inbertitu ez dakitzen bat diru bideo batian, eta gero badaka eragina, ze visualki eskaintzen bazu zerbait profesionalago edo itxura profesionalago hartzeu, bine igual ez dakain besteko eragin, gero igual bai vertikalian grabatutako bideoak, oiek bai, TikToken eta hola asko eragitu horrek. Galdera operezetzen erantzun berrain, zea, gauza nahi, loturatin. Ez que ni asko luzatzen, Mugakin grabatu zenuten bideoklip bat, gauza ni praktiketan, no? Zela enpresartan eta hori izateko berri engantziata, bai, ez, pero, bai, oso jatorrak, ez da ikusten nahiko dien, espero ez zoi lotxea. Ez, pero, komentatu diegu, lehen orai, hemen, oain kusi dut, eske, alaitztei etxea jartzeu, nondik datorkizu musikakiko grinazea, alaitztei etxea zure ize bada, ez dakit, horrek badakatzer ikusik, igual, ez daga. Bai, oza, ez dakit, zenbateaino eragin du. Ja, oza, igual ez. Bai, izan da igual nire referente bizitzako beste momentu batzutan taula.
bai, musika inguruan, bino igual sortzea basteko momentu horrean ez, bino hortik aurrea, beak gauza asko dakizki orduan. Ez bakarrik igual musika nola sortu hortan bai, bino gero bai igual horren inguruan gauza asko dakizki eta askotan jodut bere gana orduan. Sortzeko grinoi, ez dakit, txian beti familianeko musikariak ategia esan. Osa, bai, arrebak eta beti biligia hola saltxetan. Orduan, bai, hola, ez dakit. Ja, ez dakit. Ta... Ez, pixkat, eta ze ideia dakazo mendikan aurraro, pixkat, zen. Ez da, itzen bat daño, bai, aldasan. Oain zilibito, saituga pixkat, ideia zen berez kolektibo itxura gehiago hartzia ez dela, eta orduan, ziran oso talde ginen bezala, eta utok, nautek bere proiektu batea du, nire atatxut parea eta bestita hola. Eta oain ideia berriz biltzia ondo gaden bat, ezer asko ikin eta ideia berriro biltzia beste zerbait atatzeko edo. Primizian bat. Ez dakitze primizia esan, Bueno, elkartin gozaztela, eta... Oineko primizia da. Bai, eta gauzatxoak datoz, horrutzeko. Punto suspensioz. Bai, gauza guapoak eta gotxugu, nik uste dut. Bai, mertxa eta web horri bat atako gu. Dira, hau Instago korteako. Ta nahi aia zaten nahi digu, denbora, hasi que bain jolasea pasako jarraitu ikusten. Bueno, gusto egonga hitz egiten, mino, ja, pasa behar dugu, urrengo fasea zakagulako denboa, así que oain, etorreko da, produkzion, eta pegatina batzuk banatko izkigo, ingo dulako nor naiz jolasa, ez? Hola, izango zen itzulpena. Bai. Nor naiz. Bai. Ze, iztentxu... Ezin dugu, kusi. Guk beria, pero guriak ez. Pero beak ezin du laik. Bueno, bitartean pixkat esplikatu ingot igual. Vale, esplikatu. Hau kamera rapidan, jungo da nik uste ala. Lakusko nun zuen ustez? Bueno, jarko utola de esta, no? Bai, bestela idatziko dugu. Nik emkopeten jarko. Hemen igual... O, karrozero zin. Bai, jarra horpegian iraide. Ja. Nik iraiden hasi. Segur puntan. Vale. Kontzen hau. Ni pa... Vale. Ai, kasiko ziten zen. Ba, ni pentsatut igual zuria tokatu. Arazoa dakat. Betaurrekoak handazkat eut kuste. A ver, nahi zurruntzia. Dale. Buah. Zehartzeu! Bastante gracioso getxezu flekioakin, Esan berda que erdia tapatzi zu eta erdia zizu tapatzi. Beitu ingo nintzena errola gaitzen zean. Ez que, enaran ere klasekoa oso ondo eramatenga, eta jarko zean zerbait ridikulua, eta bain gainean mobilan biladik, joan ez, puestitak hartu jo. Bueno, hasiko galderak iten. Txoin, esplikatu ikitut pixkat, entzuliantzako. Nor naiz jolasa. Bai, bueno, a ber, dakagu pegatina bat, pertsona batekin, eta galderak iten jumerga, asmatu arte. Zeinaz. Bai, ez erantzuteko, ez? Vale. Bai. Ba. Zein astea? Txin, galdera diasimaz, ez? Bai, plan, Bai. pertsona bat naz. Hasi zuek eta nik ikusite. Vale, beti ez dela, vale. Gipuzkokoa? Ez. Ez da Gipuzkokoa. Eta ez du izan nahi igual. Ai, ama. Vale, pertsona bat naz. Bai. Vale. Tani? Bai. Vale. Vale, supongo que pertsona dela, ez du Gipuzkokoa izan nahi. Zakit. Zakigu. Pertsona da. Bai. Bai. Pertsona naz. Euskalduna naz. Bai. Es que no leite un parra. Bai, euskalduna. Biziuna, enaz marrazki bat, edo naz pertsona erreal bat. Etza erreala, pero etza, bai o ez, Ja, vale. Erdizka. A ver, erdizka. Etza pertsona bat, pero etza marrazki bat, horrutziko dugu. Vale. Ja, está, iraide, ez delaz asmatuko gaixuak. Nik uste zu bakatela idean bat zein den. Eske... Oso da. Vale, zuza. Buah. Bizkaitarra da.
Vale, ni euskalduna naz, vale. Politikarianaz? Ez. Ez. Ni aktorianaz. Ez. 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 Ai, ni berrez. Herrira ide, dale. Ezin jo goixiuneak utzi duze gero, oi hartzun Bai. irratian nahi badugu. Ez Ja. dakigu, oi hartzun irratian mesedez arren otoi utzi oi hartzun irratian egotzen. Así que oi, Arren otoi. arren otoi. Venga, iraide galdera. Ezagik. Boa pentsatzeko nahi tain. Osa, Zeruan parte da. Ez. Ez Ez azte oila, parte, ez oila, pero ez oila. igual. Laizter bai. Laizter bai. Ez broma. Ez baitara. Ikusi zute korrikako hau batzuk karteloat eginaten. Ba. Hoi pista gehiak da, Increíble, ai. Bueno, Wow. ez. Vale, euskaldunanaz, aktorianaz. Ez. Ez, vale. Ez. Klar, Euskal Herriko naz. Bai. Peto. Petua, Bai. A ver. Es que eakati daikane, bai. Txorra. Buah, es que ni galdua, no sé. Venga, Ez dakit, musikan inguruko zezea? Ez. Zeharo galdua, noz? neska o mutila? Mutila. Ai, Mutila. baina paio ez da. Claro. Esperas. Neskanaz. Ez. Mutila. Ta ni neskanaz. Ez. Vale. Ni neskanaz. Ez. Irugizton jarri juzu. Irugizton entero. Hau ezin da. Bueno, Ninaz! Zein da? Zuza, eh? Zuzu. Ninaz. Txin, bai, no? Bai. Ninaz. Eta ezakit Bale, euskalduna eta mutila. Ez da politikaria eta ez da aktoria. Ostia, ezagit, futbolari bat etzon jarko. Bertxolari janaz? Ez. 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 50 urte bino gehiago dazka. Bai. Bastant. Bai, Bai, no, espero. Ezakit. Zarran artean izauna da. Bai. Nik 50 urte bino gehiago dazkat. Ez. Ez, osa gazte. Vale. Bueno. Ez dakigu. Bado margen bat. Vale. Bizirik noz, ez? Bizirik noz? A ver, nola esplikatzeu guau. Urtian behin. Ya está. Pista increíble. Baio ez da, Bai. Urtian behin, vale? Bai, bizirik. Vale. Ustu baki queda zer. Gauza, que mukilla eroitzen hau. Pues garbitu horrekin, porque total. Bueno, torrekin. Nesta, hola, emizgat. Klinesa dazkatan, Produ. Oida. Exact. Venga, dale, iraide. Ai, ama. Bai, nik ez dut. Ez dakit. Pues gaztean artean naz ezagunagua. Ez. Ez, bale. Zarran artean, oza, noz publiko Ez, batean. ez da bato beste. Bale. Ostras. Gaztianaz. Bai. Hortxe. Osea, hogeita mar tarte horta. Osea, gazte bazkarira aldut jun. Batzuk juten nia igual, Adin horrekin. Enara, motxila berdian, kanpoko poltsikoan. Bueno, seguimos. Zure ezkerreta. Zure ezker. Oida, hortik ando motxila berde bat. Altuz bat. Oida. Vale, jarraitzeu guen. Berreikauta gero. Zuza ez, galdetzen? Santu bat naz. Ez. Urtian behin, vale. Lehendakari janaz. Ez. Gerturatu naz, ez? Bueno, bai. Bai. Vale. Joder, tío. Vale, osea, enaz. Enaz gaztia. Ez, hau ja da, betiko bitez.
Pero hau ez da kamaretan. Eta hau da, ni hain naiten... Ena gaztia. Ai. Hartu nazute. Ai, erorin da. Kusintzu. Hartute hartu. Ez dut kusi, erogin da. Enaz gaztia. Ena zarra. Ena, gotzen gaio. Gizona. Ena bertxolaia, ena aktoria. Musikaria. Oai, galdetuko izuet, musikaria naz. Musikaria naz. Ez que hona bixatu. Bai, Bai. Bale, musikaria naz. musikaria za. Bale, urtian behin noz bizirik. Zer da urtian behin bizirik? Urtean behin, Ertxein, urtean herrira. Ena, santu bat zantzuten, no? Ez. Bale, bakitzer den. Gizona naz, zantzute, txetxetxea, oila zantzute. Olentzero naz. Bai. Ole! Bueno, irabazia badakagu. Guk jarraitzeugu, o igual Ba, pixkat, bai. Bai. Vale, a ver. Eske zagiz, galdetu. Politikan sartu anoz? Bai. Bueno, gaur egun ez agait, pero bai. Bai. Bai, asko. Bai. Eta gaizki. A ber, osea, gizonanaz musikaria Abikar. Peio reparaz naz. Bai. Ta nik zein merdutan segi, o ja... Bai, segi, Joder, asmatu arte. A ber, ze posilo galdetu, jo. Ze galdera dode. Zakit. Politikaria, Hoi eta ez da. da euskalduna. Ez da euskalduna. Rufian. Aldu izan. Oi, hartzarra, Ez da hartzarra. Horre, podcastea, kartu Algen un gonbidatu. Rufian, Ai, etorriko ama. zinake. Ai, bine, zingen Segure euskeraz. ikusten nahi dela. Nio ezin du euskeraz, ez daki euskeraz. O bai. Jarko jogu. Erakutsiten jogu. Euskerako klaseak matizkio. Oida, itzultzaio bat jarko jogu, aek.eus, tal. Euskaltekira. Oida. Zeni. Bira, zukin, euskal Bai. Ez. Gonbidatu bereziakin. Oida. Bueno, nahi desegi atzala Ez da euskalduna. Ez. Ostras, Ayuso da. Ez, hortxe zabe. Segi. Ai, egia gizona da. Pues Pedro Sánchez da. Ez. Baina ma. Ez zait, ondo eraten nien bioik. Zarrago. Zarrago za, bai. Ni zein cojones naz. A ver, beste pista bat mate izukoela bastante handia. Bai. San bere esaldi bat, igual. Eskendik ez dakit. Rajoy da. Bueno, iraile galtzaile, eta ja, nola, lepua moztuko eguten, bueltatzen gaia eta ekainek kontatzeko bere anekdota bat. Bueno, eta ja iritxiga podcastan, saioan azkeneko zatira, así que bain, anekdota entzungo dugu, a ber, ze kontatzeko nola entzerok. Bueno, nik ekarri zueten anekdota kontzertu batian gertatu zitzaiguna. Ta izan zen uste dut, Amurrioko kontzertuan, Amurrioko gaztetxean joko genuen, eta gainagun hortan uste dut bi kontzertu genitula Zornotzan eta Amurrion, eta orduan. Zale, egun bakarra izan daula bi eukitxugunak, Oida Instagramea jozen duten histori bat. Aldu izan, ezakit. Eski gauza eski gotzen du. Da gaztetxe bat bestela, guardia, zenbat minutu azkat bi, no? Vale, guardia... Ez lasaie, osea, ez da puto kaso egiten ez errei. Ez dode minutua Vale, kontatu. bueno, bai, tita. Uste dut guardia zibilen, zela oso guapo zon gaztetxa, guardia zibilen kuartela zena okupatua. Uste dut. Eta zakanola gaina teloi bat ola, guai. Vale. Eta orduan, pues, lehenago genuen beste kontzertu bat zakitzetan. Edaten eta hola, ondu ginen, soberan du zen kontzertua. Eta, pues, batzutan pixka mozkorra eta laiga izan ga, pero, ando gainen igualde bai, kuadriako agotuko ja. Eta, pues, igo ginen kontzertura zakitze, eta, pues, bastante mozkorra zakitze, eta momentu batian, pues, batzutan tokatzen zaidu, beste batzu justian mikrofonu bat, ez, pues, hiru mikrofono azkagu lauga besten, eta, txandatzen guz. Eta orduan, uste dut Xabirola utziko niola mikrofonua, pasten azta atzea, orduan jugo nintzen maian atzea, txuso DJ-a zontokira, ezakitzea, atzetik animatza pixkat.
Ta, ni jogatzetik batian zapaltzen duen bait, eta ez du eszenarioa, maiatzen oso atzea, gaude ditu maiak atzea bautzen, toki gehiago eukitzeko ez, lau aurria gaudenez, zapaltzen utola gaina ardi muzkura ezakitze, txuso heldu nunola, DJ-a, orduan, DJ-a tan ilurrea, de repente, claro, jendeak ikusiko zuen maian atzerik batean, bi pertsona lurrea erortzen. Zintzen horra, altxak ginen ezakitzen eta jazta. Par batzuk eta segi aurrea gino. Hoi, izan zen hola ezakit okurritu iten anekdota txiga. Izan zen hori, sentsazioa zapaldu nula bapatian, zerbait etzena eszenarioa. Nik gauzat komentatu, eski zantzu kuartelanat, eski ezakit nola iganiten, que beti aideatetzen saio guztietan omunipak, ozuz. Oso presente dozte polizia gure bizitzen. De hecho, atzo bazkaltzen harrapatu ziguten zezik genuen sartu, atietxiak etu zen eta etzeude. Atzeko batian, iraide. Eski hau zuzenian da. Bai, normal. Así que, hoxe, pues hau izan da guztia gaurkoz. Eskerrik asko, gonbidatzerikan. Da, izturi, horta batek super gustaron, gustantza. Bai, oso eroso egia esan, etxean bezala. Oso ondo, bueno, urrengo igandean beste atal bat eukiko zute, seguro, 12:00, así que hoxe, urrengo arte, aio! Agur!